61. greba eguna dute gaurkoa Alkontza Irizar enpresako langileek. Gaurkoan ere piketa antolatu dute lantegiko atarian goizeko 7:00 eta grebalariak soilik ez inguruko herritarrak ere bertaratu dira beharginei babesa helarazteko. Horrela goiz-goizetik Berangoko metroaren eta fabrikaren sarreratan jendetza bildu da aurreko egunetan bezala. Eta ertzaintza ere bertaratu eginda, hala ere gaurko egunean ez da inor agertu lanera, izan ere Urko Herrera Labeko ordezkariak Hamaika telebistari esan dionez, grebak jarraitzen duen bitartean lantegiko ateak ez dira irekiko. Azken berri hori grebalariek garaipentzat jo dute, edonola ere Alkontzako lantegira beharginikoan ez den arren, greban daudenek prentsaurrekoa egin dute poliziaren jazarpena salatzeko, kaleratutako langileak berriro onartzeko eskatzeko eta Irizarri lantegiarentzat industria plan bideragarri bat exigitzeko. Arratsaldeon guztioi, ELA eta LAB sindikatuek ordezkatuta greban dauden langileek prentsaurrekoa egin dute goiz honetan eta gogoz aldarrikatu dute Alkozan ez dagoela inor soberan entzun ditzagun. Enpleguaren eta etorkizunaren alde Alkontzan ez dago inor soberan. Egun hauetan jasan ari garen poliziaren errepresioa salatu nahi dugu eta Eusko Jaurlaritzari exigitzen diogu polizia lantegitik ateratzeko eta Alkontzaren enplegua eta etorkizunaren defentsako bitarteko jartzeko. A Irizar le exigimos la readmisión de nuestros compañeros despedidos, ya que se siente para abordar el plan industrial que garantice el empleo y el futuro de Alkonza. Bestaldetik eguneko lerroburuekin jarraiki bai hezkuntza eredu bihurtzeko bidea urratzen hasi da Nafarroako gobernua teorian irakasleen lanpostuak egonkortzeko xedez onartutako lege proposamena da atzo legebiltzarran onartutakoa, baina egiazki lan baldintzen esparrua gainditzen du auziak. Atzo PSNek eta Navarra Sumak adostutako arauak eta hartutako konpromisoek zuzeneko eragina izango dute funtzionarioen kontratazio prozesuan, hezkuntza sistemaren antolaketan eta baita Nafarroako gobernuari eusten dioten talde arteko harremanetan ere, izan ere eskuineko koalizioak zuzenkuntza eredu bihurtzeko prozedurari ekitera. Gainerako taldeek hezkuntza departamenduari galdetu diote hori nola egingo duen eta lege proposamenaren segurtasun juridikorik ezari buruz ohartarazi dute. Beste babesik ez duela ikusita eskuineko koalizioak hor dagoa jo eta 3 zuzenketa aurkeztu ditu programaren garapena blindatzeko. Onartu ezean Navarra Sumak ez duen onartuko lege proposamena eta PSNean atzoko osoko bilkuran baiezkoa eman zuen. Gertatutakoa akordio baten emaitzan izan edo ez, PSNren eta bazkideen artean tentsioa areagotzen eta eskuinarekin bat egitea aurpegiratu diete sozialistei. Sistema aro digitalera egokitzea. Azken finean hitz egiten ari gara gure ikastetxeei aholkularitza teknopedagogikoa ematea. Zergatik, azkenean teknologia ikaskuntzaren zerbitzura jartzen dugulako. Eta hau da aldaketarik eta importantena. Teknologia bai, baina pedagogia ekartzen nau irakasleen formaziora. Nik uste dut aldaketa handiena dela talentuaren garapena. Ekonomian berriz urtarrietik martxora bitartean Nafarroako barne produktu gordina 1% handitu zen aurreko 3 hileko erritmo berean. Nastat Nafarroako estatistika erakundeak aurreratutako datuen arabera iragan urteko datuarekin alderatuta 6,8% da ekonomia aurreko 3 hileko datua baino hobe beraz. Ukrainako gerra otsaila amaieran hasi bazten ere Nafarroako ekonomiak oraingoz ez du galdu aurretik zekarren dinamismo ona asteartean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomiak azaldutako joera bera berretsi du beraz Nafarroak. Izan ere Eustatek aurretutako lehen kalkuluaren arabera, 2022 urteko lehen 3 hilekoan 1% hazi da barne produktu gordina aurreko 3 hilekoarekin alderatuz gero. Moteraldi txiki bat da aurreko 3 hilekoko hazkundearekin konparatuta, baina erakusten du ekonomia COVID-19aren krisitik irteten ari dela oraindik ere. Ostera inflazioaren eta energia kostuen gorakada ez da Hego Euskal Herriko datu makroekonomikoetan islatu, baina euroaren eremu ekonomiak baino zitu du apur bat garestitze orokorraren eragina. Hala Eurostatek aurreratutako datuen arabera, jarduera ekonomikoa 10% apaldu da 3 hileko batetik bestera euroaren eremuan.
Ukrainako gerrak eragindako krisia aipatuta beste kontu bat, Sánchezen dekretua aurrera atera da EAJaren eta Euskal Herria Bilduren babesarekin. Espainiako gobernuak PPrekin negoziatu du ondorio ekonomikoei aurre egiteko araua, baina ez dira ados jarri. Ordea, Kataluniako subiranistek aurka egin dute, espioitza kasuen harira izandako jarreragatik. Espainiako gobernuak ozta atera du aurrera Ukrainako gerrak eragindako kalte ekonomikoei aurre egiteko ekonomia plana. Felix Bolaños, presidentetza ministroak adirazi arren, bozkatzen zena herritarrei laguntzea zela, Kongresuko eztabaidaren muina azken egunetan argitaratutako espioitza kasuak izan ziren. Atzo, hala Kataluniako alderdi independentisten babesa lortzeko aukerarik gabe Euskal Herria Bilduren aldeko botoek salbatu zuten porrotetik. Lege dekretuak aldeko 176 boto jaso zituen, kontrako 172 eta abstentzio bat. Aurrez baina PPren abstentzioa eskuratzeko ahaleginak egin zituen gobernuak, ezezkoen aldekoak indargabetzeko asmoz. Eta politika arloko kontuekin jarraiki, frantses estatura begira litekena da ezkerreko koalizio handia egotea ekainean egitekoak diren Frantziako Asamblea Nazionalerako bozetan. Izan ere, Frantziako alderdi sozialistak gaur goizean argitaratutako agiri baten bidez jakinarazi du bere egin dituela Jean-Luc Mélenchonen Frantzia intsumisoa alderdiaren programako puntu nagusiak. Horien artean daude gutxieneko soldata 1.400 euro garbira igotzea, erretretako adina 60 urtera jaistea, plangintza ekologikoa azkartzea, 6. Errepublika deklaratzea eta Europako Batasuneko hainbat arau aintzat hartzea. Gaur dira jarraitzekoak negoziazioak hain zuzen ere, presidentetzarako pozen ondoren hasi ziren aukera hitz egiten Mélenchonen ekimenez. Hark baldintza jarri zion alderdi sozialistari negoziazioetan sartzeko programako puntu nagusiak onartzea. Beraz, baldintza bete dute gaur sozialistek ikusi beharko da orain, nola adosten dituzten xehetasunak eta ituna ezkerreko beste taldetara ere zabaltzen duten simbolo gisa maiatzaren leheneko ekitaldietarako eduki nahi dute akordioa prest, hau da iganderako, baina oraindik ez dago ezer sinatuta. Eta Austrialeko lerroburuekin bukatzeko kulturan gutxienez 2024 urtera atzeratuko dute Bilboko Euskal Museoaren irekiera. Hurrengo hilabeteetan esleituko dituzte zaharberritzelan handienak eta ateak berriz irekitzean museoak zer itxura izango duen aurreratu dute. Pandemia heldu aurretik 2023rako espero zuten zabalik Bilboko Euskal Museoa berriz ere handituta, zaharberrituta eta museografia berriarekin orain artekoak alako 3 bisitari izatea eta Europako urteko museoaren sarirako hautagaitza sendoa aurkezta da Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Bilboko Udalaren asmoa eta 20 milioi euroko aurrekontuak gorde dute horretarako. Bere horretan jarraitzen dute asmo horiek guztiek, baina pandemiak moteldu egin ditu erritmoak eta 2024rako espero dute zabalik orain. Beste atzerapenik ez bada behintzat. Sorkunde Aiartza museoko zuzendariak zehaztu duenez, hurrengo hilabetean esleituko dituzte handitze eta berritze lan nagusiak eta 17 hilabete iraungo duten aurre ikuspena dute. Lerroburuak horrela direla heldu die ez da eguneko argazkiari 61. grebaguna dute gaurkoa Alkontza Irizar enpresako langileek gaurkoan ere pikete antolatu dute lantegiko atarian goizeko 7etan eta grebalariak soilik ez inguruko herritarrak ere bertaratu dira langilei babesa helarazteko gaurkoan gainera euren aldarriak berresteko prentsaurrekoa egin dute Berangon Ela eta Laben ordezkaritzarekin. Bertan izan da Aiera Deurreta lankidea. Bilabete baino gehiago daramatzate greban Alkontza Irizar enpresako langileek. Otsailaren 28an lanosteari ekin zioten lanpostuen eta lantegiaren etorkizunaren defentsan. Irizar taldeko zuzendaritzak burututako 25 kaleratzen kontra alegia. Hemen egon gara bilabete baino gehiago eta zuzendaritxaren mehatxuak gain, poliziare etorri da. Ikusi duzuenez aste honetan egon gara poliziaren kontra egun guztian. Izan ere, apirilaren 25an Irizar taldeak Alkontza kudeatzeko ezarri zuen. Norgestion enpresak lantegia zabaltzea erabaki zuen eta astelehenetik tentsioguneak errepikatu dira protestan ari ziren grebalarien eta ertzaintzako agenten artean. Ostiralean ordea aurreko 4 egunetan ez bezala, naiz eta ertzaintza gerturatu, ez da langilerik sartu fabrikara. Hala, lantegiko ateak ez irekitzea garaipentzat jo dute grebalariek. Eguna garaipen bat izan da, ze eskirolak ez dira lanera etorri gaur.
Labeko ordezkari Urko Herrerak iragarri dionez Hamaika telebistari gainera, grebak jarraitzan duen bitartean lantegiko ateak ez dira irekiko. Edo nola ere, Alkontzako lantegira beharginik joan ez den arren, greban daudenek prentzaurrekoa egin dute, ertzaintzaren jazarpena zalatzeko, kaleatutako langileak berriro onartzea eskatzeko eta hiritarri lantegiarentzako industria plan bideragarria exigitzeko. Enpleguaren eta etorkizunaren alde, Alkontzan ez dago inor soberan. Egun hauetan jasan ari garen poliziaren errepresioa salatu nahi dugu. Eta Eusko Jaurlaritzari exigitzen diogu polizia lantegitik ateratzeko eta Alkontzaren enplegua eta etorkizunaren defentsako bitarteko jartzeko. A Irizar le exigimos la readmisión de nuestros compañeros despedidos y a que se siente para abordar el plan industrial que garantice el empleo y el futuro de Alkonza. Apirila bukatzear da eta beraz heltzear da maiatzaren lehena, bada langileen nazioarteko eguna ospatzeko baino aldarrikapenak kalera ateratzeko eta egungo sistema ekonomiko eta sozial bidegabea salatzeko eguna dela azpimarratu dute LAB eta ELA sindikatuek hala igandeko protestaldietan, prekarietatearen edapenean eta bizitzaren garestitzan jarriko dute fokoa sindikatuek. Bada maiatzaren lehenean ELAk kalera aterako dituen aldarrikapenen berri eman digu, Peio Igeregi ELAko negoziazio kolektiboko arduradunak entzun. Kanpora begirako bi aldarri eta barnera begirako badaukago. Kanpora begirako biak dira batetik prekarietateari aurre egin behar diogula, hori delako gure lehentasuna lan munduan, eta bigarrena langile pariatzen duten pobretzeari ere aurre egin behar zaiola, energiaren garestitzeari eta bezalako bizitzaren garestitzeari ere aurre egin behar zaiola. Eta biei aurre egiteko barrura begirako mezu badala, borroka dala, horiei buelta emateko daukagun bidea, greba lantokietan eta mobilizazioa kalean. LABek aldiz nabarmendu du kapitalismoak berezko duela pobretze eta prekarizazio sistemikoa eta besteak beste egungo krisia iraultzeko soldatak duindu behar direla aldarrikatu du. Hala langileen egunaren atarian, Igor Arroyo LABeko idazkari ondokoak jakitera eman dio Hamaika telebistari, maiatzaren lehenean birbanak eta politikak aplikatza izango dutela aldarrien erdigunean. Bi aukera besterik ez daudela. Bat, edo herritarrak eta langileak desjabetzen dituzten politiketan sakondu, eta hori da une honetan Europa mailan dagoen ildoa, edo bi, birbanaketa politikak aplikatu. Alegia, egon badagoen ondasuna eta neurri handi batean langileon lanari esker sortzen den ondasun hori denon artean banatzea. Eta guk horretarako planteatzen dugu banaketa hirukoitza egitea. Alde batetik enplegua banatzea, 30 orduko lanazioarekin, beste alde batetik zaintza lanak banatzea, gizon eta emakumeen artean, eta hirugarrenik ondasuna banatzea. Birbanaketa politika horiek, banaketa hirukoitz hori da aldarrikatuko duguna maiatzaren lehen honetan. Aldarrikapenak horrela jarraituko ditu behar inon eguneko mobilizazioak artean bestaldetik ingurugiroari dagokionez, Espainiako eta Hego Euskal Herriko 13 erkidegok eta 2 hiri autonomoek lurralde eta hirigintza plangintzaren segurtasun juridikoaren alde sinatu dute manifestuarekin kezka agertu du ekologistak martxanek. Taldearen ustez legez kanpoko hirigintza babesteko eskatu duten manifestua da eta nabarmendu du eredu hori hilgarria dela ekonomiarentzat, enpleguarentzat eta ingurumenarentzat Udane Arbeo. Espainiar Estatuko eta Hego Euskal Herriko 13 erkidegok eta 2 hiri autonomoek lurralde eta hirigintza plangintzaren segurtasun juridikoaren aldeko manifestua sinatu dute. Bertan hirigintza eta lurralde plangintzari segurtasun juridikoa eskainiko dion lege bat bultzatzea eskatzen diote Pedro Sánchezen gobernuari. Ekologistak martxanek baina kezka adierazi du legezkanpoko hirigintza babesteko eskatu duten manifestua dela nabarmenduz, eta ez dator bat manifestuaren edukiarekin. Testuak lurzoruen eta estatuko birgaitzari buruzko legearen aldaketak eskatzen ditu, auzitegiek plangintza edo hirigintza tresnak baliogabetu ez ditzaten saiesteko. Talde ekologistaren arabera eredu espekulatibo horrek dagoeneko erakutsi du hilgarria dela ekonomiarentzat, enpleguarentzat eta ingurumenarentzat. Hitzarmena sinatu duten eskualdeek beharrezkotzat jotzen dute azken urteotan modu esponentzialan areagotu den egoera bat arinduko duen estatuko araudia bultzatzea, hala nola lurralde edo hirigintza plangintzaren deuseztasun kasuak.
Kasu horretan ordea ekologiste diote batzuetan ez direla aintzat hartzen txosten teknikoak edo ez direla txosten sektorialak egiten, besteak beste ingurumen babesa ziurtatzeko, edota ez dela bermatzen babestutako lurzoru erreserbak errespetatuko direla, eta plana ekonomikoki bideragarria eta jasangarria izango dela. Horren ondorioz plan jasanezinak inpaktu handikoak eta neurriz gainekoak planteatzen direla azpimarratu du ekologistak martxan taldeak, itsasertzaren, jabari publiko hidraulikoaren edo espazio babestuen babesa alde batera utzita, eta arrazoi horiek eragiten dutela auzitegiek hirigintza planak baliogabetzat jotzea. Ekologisten iritziz autonomia erkidegoek planen eta administrazio izapideen kalitatea hobetu dezakete, indarrean dagoen legeria bete ez dezaten. Horretarako estatuan eta autonomia erkidegoan hartu beharko lirateken beste neurri askoren artean toki korporazioei baliabideak ematea eta aholkularitza egokia ematea litzatekela nabarmendu dute. Ingurumen arloko berriekin jarraituz, Natura aldizkarian argitaratutako ikerketa baten arabera 2060erako 5.000 birus transmisio berri egon daitezke ugaztunen berrantolatze eta mugimendu geografikoen ondorioz. Testuinguru honetan klima aldaketak zoonosiak erraztuko dituela iragarri dute. Alegia krisi klimatikoak gizakiari eragin diezaioketen animali gaixotasunak erraztuko dituela. Nature aldizkarian argitaratu duten Amerikako Georgetown Unibertsitateko taldeatek eginiko azterketa batek ondorioztatu du 2060erako 15.000 birus transmisio berri egon daitezkela ugaztunen berrantolatze eta mugimendu geografikoa direla eta. Horiek klima aldaketak bultzatutako 2 gradu zentigraduren igoerak baldintzatuta. Klima aldaketaren ondorioz animalia basatiek beren habitatak leku aldatu beharko dituzte, ziurraski giza kontzentrazio handiko eremuetara, eta horrek nabarmen handituko du birus berriak horietatik pertsonengan jauzi egiteko eta pandemiak sortzeko arriskua, batez ere Afrika tropikaleko eta Asiako hego-ekialdeko biztanleria dentsitate handiko eremuetan, bereziki saguzarrei buruz ohartarazten duen ikerketaren arabera. Ikerketan 2 graduko berotze bat hartu dute oinarri gisa eta animalin balizko mugimenduen eredu ugari gurutzatu dituzte. Zehazki 3.319 ugaztun espeziaren leku aldaketa posibleak aztertu dituzte, 2060erako izan daitezken klimen arabera. Litekena da mugimendu batzu jadanik martxan egotea eta horiekin batera baita birusen transmisio batzuk ere. Hala ikertzaileeko hartarazi dute aldaketa horiek saietsezinak izan daitezkela, nahiz eta klima berotzea 2 gradutik behera geratu. Oraingoz litekena da prozesu horiek oharkabean gertatzen aritzea, George Alberi ikerketaren egiletako batek jakinarazi duenez. Gutxienez 10.000 birus motek daukatek gizakiak infektatzeko gaitasuna, baina gaur egun horietako gehienak ugaztunetan daude, egoera latentean. Animalietatik gizakitara edatuko diren gaixotasunen eragiletan lehena izango da beraz klima aldaketa, ikerketa horretan ondorioztatu dutenez. Beste eragile batzuk ere izango dira, deforestazioa, basa animalien salerosketa eta nekazaritza industriala. Testuinguru honetan zientzialariek eskatu dute bereziki erreparatzeko saguzarrei, gizakiengana iristeko aukera handia duten birus ugari dituzela uste baitute. Gaizaldatuta berriz horren ezaguna den larrungo trenaren sasoia apirilaren 14an hasi zen berriro ere, baina mendigunearen jarduera ezberdinen ohiko katazkak areagotzen dabiltza. Egoeraz jabetuta Euskal Elkargoa eta aktore ezberdinak 2021an zehar bildu ziren, konponbideak atzeman asmoz, jarraian xehetasun gehiago udane Arbeulankidearen eskutik. Lapurdin kokatzen den eta horren famatua den larrungo trenaren denboraldia apirila erdialdean hasi zen berriro ere. San Inazio Lepotik larrungo gailurreraino igotzen den tren txiki hau 1924an egin zuten. Urtero udako hilabeteetan egunero turista frantsesez beteta igotzen da trena. 350.000 lagun inguru erakartzen ditu urtero, eta helmugan mendia dugu, 905 metroko altuera duena. Leku berezian kokatzen da Euskaldunen itsasoaren eta Pirineoko menditontor handien artean. Mendi honen bazterrak Arrespil, Tumuluz eta Trikuarriz beteta daude, garai zaharretako Euskaldunen oroigarri. Larrun gailurretik egun ateri ederretan 7 Euskal Herrialdetako lurrak ikus daitezke, eta haren itzalpedo gerizpen magikoa eskualde osora zabaltzen da. Baina une honetan Nikolas Bernos mendilaguntzaile eta mendilagunak taldeko kideak larrungo talde gidari bezala askotan ibili denak dioen bezala larrunbera arrakastaren biktima bilakatu alda.
Izan ere bertako turismoan handiak gero eta gatazka gehiago sortzen ditu mendigunean diren beste aktibitatekin, hau da hartzaintza, ehiza edota ingurumenaren babesarekin. Bain justu Pirineo Atlantikoetako departamentuak 30 milioi euroko aurrekontuarekin tren txiki emblematikoa berrituko du, ekipamendua zaintzeko helburuarekin. Lanak 2022ko irailean hasiko dira, udako sasoia bukatu eta gero, eta egutegiaren arabera 2023ko ekainean bukatuko dira. Hala ere turismoak espezie eta espazio babestu eragiten dizkien mehatxu ez gain badira beste hainbat mehatxu iturri, txakurrak aske pasatzen dituzten bertakoak esaterako. Larrungo arazoak areagotzen ari zirela medio 2021 urtean Euskal Herriko Hirigune Elkargoak aktore desberdinak bildu zituen Natura 2000 agiri bat egiteko mendiguneko espazio babestuentzat. Onarpen fasean dago orain eta betetzen ez diren arauak gogorarazi nahi dituzte. Eta azpimarratzeko arauak guztiei aplikatzen zaizkie, ez turistei bakarrik. Eta politikaz aipatu lerroburuetan ere, Espainiako gobernuak ozta atera du aurrera Ukrainako gerrak eragindako kalte ekonomikoei aurre egiteko ekonomia plana. Felix Bolaños presidentetza ministroak adiraziaren bozkatzen zena herritarrei laguntzea zela, Kongresuko eztabaidaren muina azken egunetan argitaratutako espioitza kasuak izan ziren atzo. Hala, Kataluniako alderdi independentisten babesa lortzeko aukerarik gabe, Euskal Herria Bilduren aldeko botoek salbatu zuten porrotetik. Lege dekretuak aldeko 176 boto jaso zituen, kontrako 172 eta abstentzio bat. Aurrez, baina PPren abstentzioa eskuratzeko ahaleginak egin zituen gobernuak, ezezkoaren aldekoak indargabetzeko asmoz. Atzokoan gainera ez zen aipaturikoa izan, Kongresuaren zer egiteko bakarra hautatu dituzte sekretu ofizialen batzordea osatuko duten ordezkariak hautagai guztiek lortu dituzte. Gutxienez behar ziren 176 botoak tartean daude Euskal Herria Bilduko, EAJko BRZ-ko, Junts per Kataluniako eta Kupeko kideak. Espainiako Kongresuak bilkura berezi bat egin zuen atzo arratsaldean, ohikoaren atzetik sekretu ofizialen batzordea osatuko duten diputatuak hautatzeko. Azken egunetan zeresana eman du ezkutuko funtsak eta zenei Espainiako zerbitzu sekretuen ekintzak kontrolatzeko batzorde horretan ariko diren diputatuak aukeratzeko moduak, izan ere Pegasus softwarearekin eginiko espioitza kasuak direla eta Kongresuko presidente Meritxell Batetek haiek hautatzeko moduan aldatzaren alde egin du. Lehen beharrezkoa zen Kongresuaren 5/5 babesa, orain gehiengo osoarena. Hala, talde independentistek batzordean sartzea lortu dute, besteak beste PPko, Voxeko eta Ciudadanoseko kideek kontra egin arren. Zer esana emango du oraindik batzordeak, beraz gertutik segituko dugu Pegasus espioitza programaren auzia. Gainera bada atzoko saioak utzitako beste kontu bat. Ukrainako guduak eragindako kalte ekonomikoei aurre egiteko ekonomia plana onartu eta gutxira. Macarena Olona Voxeko diputatuak torturaren inguruko adierazpen gaitzesgarri batzuk egin zituen erreakzio kate handia ekarri dutenak. Adierazpen gogorrak, ironiaz beteak eta tonu probokatzailean egin zituen torturatuei barre eginez. Foro Sozialeko ordezkariek gogorki salatu dute eskuin muturreko diputatuak atzo atxiloketa baten kontakizuna eginez, torturatuen inguruan egin zituen adierazpen polemikoak entzun ditzagun. Me torturaron. Yo estaba durmiendo en mi casa y en mitad de la noche irrumpieron, sin avisar, un grupo de agentes. Llevaban el rostro cubierto. Me obligaron a levantarme de la cama. Silencio, por favor. Y a ponerme contra la pared. Pasé miedo. No me dejaron tocar ninguna pertenencia personal. Iban fuertemente armados. Tuve terror. Me oriné encima. Fueron torturas. Gauzak horrela ikusteke nola bukatuko duen Olonaren atrebentziak artean albistegia bukatu baino lehen kultur arloan jarriko dugu begirada. Gutxienez 2024 urtera atzeratuko dute Bilboko Euskal Museoaren irekiera. Hurrengo hilabetetan esleituko dituzte zaharberritzelan handienak eta ateak berriz irekitzean museoak zer itxura izango duen aurreratu dute. Nos parecía que podía ser el productor. Por otro lado,
jarri norantzana zen. Hori da gure diskursoaren burmuina. Beste espezialista batzuk, adibidez barotzak, arginak, argumentariak, etc. Acabamos de ver la nueva imagen gráfica del museo. Siempre hablamos de la clave de ese proyecto. Un buen relato, la celebración de su y en cambio el 20% de recursos tecnológicos que siempre tiene que haber. Laguntzaileak eta beste espezialista batzuk, adibidez barotzak, arginak, argumentariak, etc. Bestetik, aurten 40 urte bete ditu barrikada taldeak eta urteurren ospatzeko bira berezia egingo du Eldrogasek bere egungo bandarekin. 8 eguneko bira prestatu duain zuzen ere barrikada taldearen kantuak holtza gainera bueltatu daitezen. Lehen kontzertuak apirilaren 29an eta 30an eskainiko ditu Iruñan zentralen. Maiatzaren 14an berriz Bilbon joko du Santanaretoan. Veo todo en blanco y negro. Me recuerda que soy un globo de feria por explotar. Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien debe tirarme castigo. Como animal caliente, su lengua violenta, tu boca, invisible caricia, déjate arrastrar por la noche. Bada, Austrialeko kontuak horrela direla iritsi da albiztegiaren bukaera gaurkoan, Marakadialo taldeak orain gutxi argitaratutako huts kantuarekin agurtuko zaituztegu. Horren bestez gustatuko zaizuelakoan, besterik ez zuraldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondizan eta bihar arte.